Maiatzaren 2 hasi eta 14 amaituko da udalekuetarako izena emateko epea. Basauriko udalak bermatzen du eskatutakoak beste plaza egongo direla eta beraz aurrek bi txandetarako eman dezakete izena. Internet bidez izena ematea oso erreza da. Hurrengo urrats hauek jarraitu besterik ez duzu. Nabigatzailean sartu irubebikoitz.basauri.net helbidera eta bertan sakatu zuzeneko kanala. Gero ohiko zerbitzuak eta udalekuak 2013. Eta internet bidezko tramitazioa. Datu pertsonal hauek betetzeko leihoa agertuko zaigu. Aitaren, amaren edo tutorearen nana eta izen abizenak jarri. Eta sakatu onartu. Adingabea erroldatuta dagoeneko helbidea ere jarri behar duzu. Zure posta elektronikoa zurekin harremanetan jarri eta izen ematearen egiaztagiria bidaltzeko. Eta zurekin harremanetan jartzeko telefono zenbakia sakatu hurrengo pausoan. Lehenengo urratsean inskripzioko datuak bete. Sarreren bermerako errenta jasotzen baduzu, klik egin laukitxoan. Idatzi adingabearen datuak, nana baldin badauka, abizenak eta izena, jaioteguna, sakatu hurrengo pausoa. Bigarren urratsean jarraitu inskripzioko datuak betetzen. Adingabeak ezintasunen bat badu, klik egin laukitxoan. Eta ezintasun hori deskribatu oharren atalean, antolatzaileek adingabearen beharrizanak kontuan izan ditzaten. Adingabeak elikadura berezia behar badu, edota beste edozein informazio helarazi nahi badiguzu, adierazi oharren atalean. Aukeratu adingabea udalekuko zein txandatan inskribatu nahi duzun, haren adina kontuan izan da. Eta sakatu hurrengo pausoa. Hirugarren urratsean, adierazi ordainagiria zein kontutara bidali behar dugun. Eta sakatu hurrengo pausoa. Laugarren urratsean, izaera pertsonaleko zure datuak babesteari buruzko klausula irakurri eta ados bazaude sakatu laukitxoa. Sakatu hurrengo pausoa. Ez da beharrezkoa inolako agiririk eranztea. Basauriko udalak zuk emandako datuak baieztatuko ditu eta. Sakatu hurrengo pausoa. Inskripzioa bete eta gero, pantailan zure eskaera agertuko da. Berrikusi eta dena ondo badago, sakatu bukatu. Bukatutakoan, inprimatu egiaztagiria eskaera zenbakiarekin.
Une horretatik aurrera, Basauriko udalak behin betiko inskripzioaren egiaztagiria bidaliko dizu, gehienez ere 2 eguneko epean. Izapide soil honek izena ematea erraztuko dizu. Ume baten bat baino gehiago inskribatu nahi baduzu, bakoitzarekin prozesu guztia egin behar duzu. Gogoan izan gainera, aurreko guztia honako leku hauetan dauden ordenagailu publikoekin ere egin dezakezula. Ibaiganeko liburutegian, San Miguelen, Basozelaiko gizarte etxean, Sirtzart, eta Kareagako gizarte etxean. Arizko dorretxean, Ibaiganeko eta Basozelaiko kaseta guneetan, udaleko aiben bertan.